es mantequilla. Si también puede ser aceite perfectamente. Nosotros no mantequilla porque no hace ropa, pero puede ser aceite de oliva, que es también esateko ezer ez euki, lanik ez egin, edo ondo geratzea baino. Egin dezakezuna, pentsatzeke barrilea, pentsatu eta ez daitea, sortu eta ez erakustea, besten barruko harra, lasaitzeko ari izatea, zeu zeure buruari, iruzure idea. Guztia gaizkiago, jarri daiteke. Guztia gaizkiago, jarri daiteke. Euri ugari egingo du, urbiderik ez denean, eta gorrari tokatzen zaio, Coca-Cola diska sorta, bizitzearen sentitzea. Bizitzearen sentitzea. Guztia gaizkiago, jarri daiteke. Guztia gaizkiago, jarri daiteke. Eta zer saiatuko az